Badakizuen ondi jaiotzen diren albaolako itsasontziak? Bai, baleen, sabelean. Ez, basoan jaiotzen dira gure ontziak. Garai batean ontzi guztiak bezala. Gure ontziak ez dira burdinezkoak edo plastikozkoak. Egurrez eginak daude, zuhaitzez. Orduan, euskaldunek magia egiten zuten eta zuhaitzak itsasontzi bihurtzen zituzten. Bai, horregatik guk esaten dugu Euskal Herriko zuhaitzetan nabigatzen dugula. Baina ez da magia. Horretarako basoak ondo zaindu behar dira. Eta ondoren, amets egiten duzu. Gero saiatu eta lan egin. Eta zuhaitzak itsasontzi bihurtzen dira. Ba niri, jatea gustatzen zait. Jatea? Bai, egurrezko ontzietan, bokata jatea, txokolatea jatea, babarruna jatea.